Amets. Amets, gai delikatu bat aurkeztu nahi dizut. Zuk ikusi, noaino busti, zer agertu eta zer gorde. Kontua da, azkenaldian nire lagun artean behintzat eztabaida handiak ari direla sortzen koronavirusari eta horrek berekin dakarren guztiaz ari naiz. Txertatuta egoteaz edo ez egoteaz, diskriminazioaz, eskubide urraketez, inposizioaz. Badirudi hori dela soilik kontua alegia mutur batean edo bestean egotea. Manifestazioa egin berri da COVID pasaren inposeketaren aurka. Era berean guraso asko txertatuta daude, baina seme-alabak txertatzeko zalantzak dituzte. Agian auzia ez da alde batekoa izan edo bestekoa izan. Leku publikoetan sarrera debekatu zaie txertatu gabekoei, eta beraien ustez gizartearen gehiengoari ez zaio bat ere aixola. Baina txertoen aldeko sutsuek ez dutela besterik merezi ere esaten dute. Hoixe dezu gaia. Ametxe. Ni medikuntza fakultatera ez baininduten igorri, neri ez galdetu zenbat zelula, ta zenbat globulu gorri. Baina alere bazterketarik ez diot opa inorri, zer nahi esanka horribili naiz, pase inposatu horri. Ta azkenean beste aldean, aurkitzen zara zer horri, orain txertorik ez daukatenak, saiora ezin etorri. Ta horreken hau eroso uzten, bidea aintzait alambre, baina txertoa tabu izan da, mikroa dena kalambre. Ni adibidez bat ere gabe, etorri naiz gaur suabe, eta ez esan neri egoismo eta insolidaridade. Hemen alduna eiten du nornaik, bakoitza bere autu jabe, eta albada bizi gaitezen, besteak juzgatu gabe. Bakoitzak bere iritzia du, bere lurta bere bando, ni arbaso ez gogoratzen naiz,
zer ote zuten esango. Jakituria zabal bat zuten, eta kriterio frango. Orain ez orratz ez sendabelar, dena farmako fandango. Entregatua dugu gorputza, lepo soin besota zango. Burua ere entregatzea, ez alda gehitxo izango.